Hasi ziren 2015ko udaberrian. Garai horretan langile bat etorri zitzaigun sindikatura esan ez kaleratu zutela, eta gaia lantzen hasi ginean konturatu ginen 7.000 euroko zorra zuela enpresak berarekin. Orduan, abiatuta gai horretatik hasi ginen pixka bat hausnarketa bat egiten eta lanketa bat egiten enpresa honetan, udara hortan eman genuen, eta udazkenera iritsi ginenerako bagenituen ja sindikatuko atean hiru lagun. Hiru lagun horiek denek 3-4 hilabeteko soldata kobratu gabe zuten honezkero. Langile horiek ere esan ziguten, ez zirela kasu bakarrak, bazirela beste 10 bat edo lagun urte betean ez zituztenak beraien soldata kobratzen. Normalean enpresa honek egiten duena izaten da 2-3 hilabeteko zorra akumulatzen du langilea jundadin. Enpresatik jundadin ez duelako kobratzen, ez ere reklamatu gabe eta bat. Orduan, eukitzen ditu langileak 3-4 hilabetez, debalde, gratis, esaten dana. Orduan, 2015-2016 gabonetan kanpaina bat abiatu genuen guzti hori salatzeko, eta urtebeteko tregua bat edo eman digu enpresa, gau da, urtebetez edo ez dugu kasu berririk izan. Baina, maiatzean, aurtengo maiatzean, 3 langile etorri dira, hoietako bi esanez beste berriz ere 2 hilabeteko zorra zituztela, eta beste bat baja medikua hartu zuelako kaleratua izan zen. Orduan, gu enpresarekin kontaktuan jartzen saiatu gara behin eta berriro, eta ez dugu ezer lortzen. Epaiketara iritsi aurretik ere, normalean akordio individualetara iristen dira, hori izaten da beraien jarrera, baina soilik salatzen dutelako. Lau urtetan, gure estimazioen arabera, 600 lagun pasa dira hemendikan. 600 lagun horietatik, 25-era ere ez dira iritsiko erreklamazioak. Honek esan nahi du, 550-tik gora lagun, ez dutela beraien soldatak kobratu. Hau da, 550 langileren soldatak aurreztu dituztela azkeneko lau urteetan. Eta hau da prekarietatearen adibide garbi bat. Langileak erabiltzen dituzte, beraien irabaziak handitzeko eta soldatak kosturik ez izateko. Gainera, esan nahi dugu gaurkoan gaudela hemen lab sindikatua Ernai eta babesarearekin, eta gure asmoa da hemendik aurrera udara guztian zehar bai gogoko goxuak enpresa honek duen jarrera salatzen, bai eta turismoaren aitzakipean langileen prekarizazioan sakontzen duten enpresen jarrera salatzen jarraitzeko asmoa ere badaukagu udara guztian zehar. Eta ez bakarrik enpresak, baizik eta ere instituzio zein patronalak.